Eseri. Barkatu. Zer iduritzen zaizu hegaldeko euskaldunak Ipar Euskal Herriko doinua imitatzen hasten direneak. Penagarria agian. Zirriarazten gaitu gehienetan. Dependitzen du, frantses akzentua imitatzen delarik guk ez dugu sobra maite, baina iparraldekoa irringarria da, gehienetan pixka bat zuek gixara hartzen dugu. Nik ez dut penagarriatxo maite, irringarriatxo maite dut. Baionan atzegitak bezala sentutu zara inoiz zen egoeratan. Bai, usutan. Xingarfeiran, adibidez, oso atzegitak sentitzen naiz, edo Baionako pestetan, Patxoki plazatikat, aski atzegitak sentitzen naiz, bai. Zein egiten zaizu zailago ulertzeko, zuberotar ala ondajotar bat? Ondajotar bat, barkatu, zuberotar orain ulertzen dut kasik dena. Kasik. Asegetzen zaranean, birauak euskaraz ala frantses esaten ditazu. Dependitzen du. Euskarak du indar bat ere asegetzen zirelarik norbaiten kontrat, emaiten dut, euskaraz egiazko asegea adierazten duzu. Gero egia da, hitz lagiak eta gehiago aterako zaizkit frantsesez. Baina, kesatzen alaiz euskarazen ustez beldurgarriagoa naiz. Ez da ajarro samaja gazteek euskaraz bada ere azterketak egiteko hainbeste gogoa edukitzea. Ez da ajarroa, baina gure gaur egungo sisteman behartuak gira azterketak pasatzea eta azterketak euskaraz egesakiago pasatzen ama ditugu, hainbat hobe.